Kaixo lagunak, hauxe dugu gure azken bideoa. Hemen bukatzen da Euskaraldiaren kanpaina hau. Eta, kanpaina honetan zehar, izan dituzuen bizipenak eta esperientziak kontatzea nahi dugu. Adibidez, marrazki baten bidez, argazki bat eginez, edo guk egin dugun bezala, bideo baten bidez. Ikusiko duzuen bezala, ez da dirudien bezain zaila. Merkatuan dagoen kamerarik on eta berriena punta-puntako tripode bat, eta inauterietako edo auzoko jaietako arropa eta mozorro zahar. Zer lagun! Apa, Zer tragoan nahi? bai! Beito azkar, bi botaz berdi. Belte gorria, Kaixo. Ai ama kamera madarikatu nekin. Xup! Orain bai. A ver, txarra. Eskuak, non jarriko dituzu. Non dago txokolatea? Telebistan, filme bat, Hala. Mila esker zuei ere bai.